Ikusi zenuen mejora euskal munduan internetetik hasita bat, da alkarrekin egotia. Lagunarki, laguna izan eta lagunarki egitea. Lagunarki hortan, deitu zema konpartizu zuten, zema tegitan ditu zuten, abestu, antzerkiak, jolasak, tailerrak, eta abar. Badakin, bukotegun, bloguk bota berriko zutela zerura. Ja danan barrun, puteien lagunarkia, elkarrekin ematia, lagun egizetia, akaberan zuezaten dio, nik autobusen nongo zatenak, eta gizarte batekia. Zorion bero, 30 urtin, hainbeste lan, mantentzen, sortzen hasieran eta beste hainbeste urte, eskerrik honena, askotiko udaletxetik, eta niruz eta askotiko horri da nagin. Oin, zinegotzizeek zoniak, horregarri bat emango izan kondori, baino hori nahi du esan. Eskerrik asko, zuen lana, zuen lagunarteatik. Mila esker. Zenbat alditan murgildu garen, ehundaka aurren tropan, bide berdinan zapalduz eta helmuga bera hautan, ederra baita hemen bizia, naiz eta orain ezin guztia, laburtu hiru bertxotan. Beste larun bat askotan.